Kaixo eta ongi etorri egun berri batera, gaur abuztuaren 16a asteazkena elkarrizketa berri bat izanen dugu. Maite Gabilondo izanen dugu hemen gurekin, Reino Gurmeteko baliokateko teknikaria da eta uztailaren 28an Erriberriko Enozentrumean hasi zuten dastaketa programa baten inguruan hitz egitera etorriko da, baina beti bezala goazen lehenengo betiko dukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1570ean, Amerikako kolonia Espainiarretan inkisizioa ezarri zen. Urte batzuk geroago, 1960ean, Zipre erresuma batuarengandik independizatu zen. Egun berean, baina 1988an, 29 hildako eta 200 zauritu eragin zituen bomba auto bat lehertu zen Omagen, Ipar Irlandan. Eta bukatzeko 2006an, Laredoko gas leherketaren ostean larri zaurituko emakume getxotarra ospitalean hil zen. Ikusiko dugu aste honetako agenda. Asteazkenean, udako zinema, Ainbo Amazoniako gerlaria. Sanduzelaiko Gortari doktorearen plazan, gaueko 10etan, Ainbo Amazoniako gerlaria filma eskainiko dute, soan udako zinema programan. Ostiralean, Gillotina handia. Ez da ohikoa gaur egungo neskato batek Don Kixote mantxakoa edukitzea bide erakusle eta inspirazio iturri. Oso berezia izan behar luke. Baina horixe da, hain zuzen ere, kolometari gertatzen zaiona. Don Kixote sindromeak jota dago. Arratsaldeko 8etan Atarrabiako udaletxeko plazan. Igandean batetik Argako erreginaren ikuskizuna. Bertizen arratsaldeko 6etan, Bertizko jauregiaren patioan. Bestetik, Merina Gris kontzertua. Iluntzeko 9etan, Julian Mena plazan. Euria eginez gero, zubi erromanikoaren azpian. Ikusi dezagun gaurko egunkarieko azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Txibitek agintandi berri bat ekingo dio gizarte, lurralde eta genero berdintasunaren alde lan egiteko erronkarekin. PSN geroa bai eta kontigo zurekin alderdien babesarekin eta EH Bilduren abstentzioarekin hautatu dute berriro presidente. Gaur ezagutuko da bere gobernuaren osaketa osoa, Oskar Txibiterekin lurralde kohesioan. Argazki nagusian, Maria Txibitek Ana Oio bigarren presidente ordea izango denaren zorionak jaso ditu Mikel Irujo kontseilariaren lehendakaritzan. Beheko berrietan, ezkerretik eskuinera, batetik, Sanguesako 52 urteko mendizale bat hil zen Anetoko mendigunean. Bestetik, PSOEk Frantxin Armelgon proposatuko du Balearretako presidentea izateko. Jarraian, Tafaiako lehen entzierroan Iruñeko mutil bat sorbaldan eta hankan adarkatuta. Kirolean, emakumezkoen selekzioak Suediari irabazi dio eta aurrea lortzeko borrokatuko du munduko futbol txapelketan. Bukatzeko González Azilu hilda, 2 aldiz musikaren sari nazionala jaso duena. Diario de Navarrako titularrean, Txibite presidente hautatu dute berriro EH Bilduren abstentzioarekin. Sozialista agintaldia errepikatzen duen lehen emakumea da. Ostegunean jabetza hartuko du eta ostiralean bere gobernuarena. Argazki nagusian, Maria Txibitek Adolfo Araiz, EH Bildukoa, Tafaiarraren zorionak jaso ditu jaietako janzkera daramala ikusiz. Eskuineko albesteetan, bestetik, Sanguesako 52 urteko mendizale bat Anetoan hil zen. Julian Pardo de Manuelek Josetako gailurra igotzen ari zela izan zuen ezbeharra. Bestetik, 84 urte zituela, Benjamin Urdiain sukaldaria hilda. Jarraian, Agustin González Azilu musikaria hilda, Príncipe de Viana saria jaso zuena. Goiko berrietan, Tafaiako entzierroa adarkada bikoitzarekin estrenatzen da. Juan Carlos Díaz iruindarra hankan eta besoan pitzatu zuten zezen baten aurrean erori ondoren. Kirolean, Espainia femeninoak historia egiten du mundialean. Garako titular nagusian, Txibite berrautatuta da eta eskuinak 3 legegintzalde ditu botererik gabe. Gidoia ezustekorik gabe bete zen, eta Maria Txibite, PSN-ko burua, 4 urterako Nafarroako lehendakaria da berriro, 2027 urterarte.
2019ko babes berarekin egin du, baina Bilduren exigentzia handiagoarekin. Izan ere, indar erabakigarria izan da berriro bere abstentzioarekin, eta orain ordezkaritza handiagoa izanen du ganberan. Argazki nagusian, Txibite, Aznal eta Araiz. Ezkerreko albistean, Kongresuko negoziazioa kolokan jartzen da eta Sumarrek amnistia aipatzen du. Kongresuan nork aginduko duen erabakitzeko biharko bozketa ustekabekoa da. Puigdemontekoek azken unean erabakiko dute euren jarrera. ERZek jarrera gogortu du eta Sumarrek keinu egin die subiranistei eta PSOE presionatu du. Behan, Peio Gerraren erreportajea. Alboan, Trumpen aurkako beste inputazio bat, lau dagoeneko. Ameriketako Estatu Batuetako presidente ohia inputatu dute orain Georgiaren botoak manipulatzen saiatzeagatik. Bukatzeko, Urtzi Urrutikoetxearen erreportajea. Berria titularrean, bigarren agintaldia hasi du Txibitek, abertzale eta ezkertiarrek babesturik. Nafarroko gobernuko presidente aukeratu dute Maria Txibite, PSN-ren, Geroa Bairen eta Zurekinen aldeko 21 botoekin eta EH Bilduren 9 abstentzioekin. Berdintasuna sustatuko duela hitzeman du. Argazki nagusian, beste alderdietako buruek zoriondu egin zuten Txibite atzo, besteak beste Laura Aznal EH Bildukoak. Beste berrian, Jordin Arnau komunikatzaileak dio erasoaldi betean gaudela eta beste kontakizunak sortu behar ditugula. Bukatzeko munduan, Trump inputatu du Georgiako epaile batek bozak iraultzen saiatzea egotzita. 2008ko hauteskundeetan Georgiako estatu idazkariari presio egin ziola uste du auzitegiak, bozen emaitzak aldarazteko. Euskal Herria Irratian berri nagusian, KPIa 0,6 igo da uztailean Nafarroan. Prezioak duela urte bete baino 2,4 garestiago daude. Elikagaiak, edariak, aisia eta kultura dira oro har, KPIa igoera handiena pairatu dutenak. Beste berrian, N121A errepideko lanek trafikoa desbideratzea eragingo dute abuztuaren 16an, 17an eta 18an. Desbideratzeek Oronoz Mugairi eta Doneztebe arteko tarteari eragingo diote, goizeko 8etatik arratsaldeko 7etara bitarteko ordutegian. Bukatzeko, Aritz Otazu, Mintzo argitaletxeko kideak dio, 1876ko agiri batean, Hego Euskal Herrian unibertsitate bat sortzeko proiektua aurkitu dutela. Mintzo argitaletxeak erosia, paper sortak egiaztatzen du Nafarroako Foru Aldundiaren ideia bat izan zela, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Foru Aldundietara eraman zuena. Gaurko eta biharko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur asteazkena hodeiak ugaritu egingo dira. Ipar partean hodei dezente agertuko dira. Euri apur bat egin dezake eta baliteke arratsaldera arte ostarteak ez irekitzea. Gainerakoan ordea goizak aurrera egin ahala hodeiek desagertzera egingo dute eta arratsaldea eguzkitsua izango da. Baina gaur ere arratsaldean iparraldeko haizea indartu egingo da eta hegoaldean zakar ibil daiteke. Arratsalde gau partean trumoi ekaitzak jo dezake, bereziki mendi inguruetan eta ekialdean. Maximoak ezer gutxi aldatuko dira. Ostegunean eguzkia gailenduz joango da eta temperaturaren igoera azpimarratu behar dugu. Barnealdean beroa egingo du eta 30 graduak erraz gaindituko dira. Kostaldetik hurbil ipar-ekialdeko haizearen eraginez temperatura baxuagoa izango da eta balioaktuenak 26 eta 28 graduren bueltan geldituko dira. Goizean, oraindik Kantauri isurialdean behodeiak agertuko dira eta barnealdean lainoa sor daiteke, baina laster desegingo dira eta arratsaldea eguzkitsua izango da. Goi-hodei batzuekin, mendi ingurunetan bero-hodeiak ager daitezke.
Ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Maite Gabilondo dauka gurekin, arratsaldeon Maite, Kaixo, eta ongi arratsaldeon. etorri. Maite Intia Reino Gurmeteko baliokateko teknikaria da, ez? Eta uda honetan hasi berri den uztailaren 28an zehazki Erriberriko Enozentrumean dastaketa baten inguruan hitz egitera etorri da. Baina dastaketa honen inguruan hitz egin aurretik, konta iguzu zer den Intia pixkat gainetik. Bueno, Intia Nafarroko enpresa publiko bat da, landa garapeneko eta ingurumeneko departamentura atxikia dagoen enpresa publiko bat da, eta gainera enpresa publikoen korporazioan sartua dago, ZPN-en. Eta Reino Gurmet zer landu hor edo zer ikusia du Intiarekin? Bai, Reino Gurmet berme marka bat da, Nafar gobernuak 2007an sortutakoa, eta Intia Nafar gobernuari zerbitzua ematen dion arabera kudeatzen du Reino Gurmet marka. Batez ere hori, bermeratzen ditu tokiko kalitatezko produktuak bermatu, kontrolatu eta zertifikatu, eta Reino Gurmet markari esker sustatu eta defendatzen ditu merkatuan. Eta momentu honetan zuzara baliokateko teknikaria, ze funtzio egiten du baliokateko teknikari batek? Helburua da landa garapenean, landa eremuan sortutako produktu bat kaleratzea edo merkaturatzen laguntzea, ez? Orduan, baliokatea azken finean da egin behar den guztia egin produktu hori kalera modu jasangarrian eta egokian iristeko. Eta nola sartu zinen mundu honetan edo Reino Gurmeten lan egitera? Bueno, ni banentorren beste marka ezagun batetik, Kukusumuzu, han elkarlan bereziak eramaten dituen, eta kasu honetan bazen beste marka nabarmendu bat kudeatzea, eta nahiz eta elikagai munduan sartu, marketing eta komunikazio teknikak erlazionatuta daude, eta nire tekniko jakinduria kasu honetan elikagaietan sartzen ari naiz. Eta uztailaren 28an lehen aipatu dugu dastaketa bat egiten, hasi zela Erriberriko Enozentrumean, jada bat egin duzu ez? Bai. Ze produktu dastatu da jada? Gauza, dastaketa programa handi bat da, egingo dira 24 dastaketa osotara. Hasi ginen Nafarroko Patxaranaren dastaketa batekin, bainez enpresak gidatua, jatorri, adierazpen geografikoan sartuta dagoen marka da. Eta jarraituko gara beste 23 dastaketekin. Abuztuan egongo da beste bat, Zokok bideratua. Eta dastatuko dira baita Erronkari gazta, Idiazabal gazta, Nafarroko olioa, eta Nafarroko intxaurra. Eta horrelako zerbait antolatzen duzue lehenengo aldia da, edo jada aurretik egin duzue? Egiten dugu, normalean tokiko produktuen astean, urrian, egiten dira dastaketak eta adituekin egiten ditugu formakuntzak jendeak produktu hauek ezagutu ahal izateko. Eta zergatik egin duzu Erriberriko Enozentrumean? Erriberriko Enozentruma ardoaren museoa zen. Orain, ardoaren kultura alderdian ezagutza zentro nabarmenduena da, Nafarroan nabarmenduena, eta hor nahi dugu tokiko kalitatezko produktuak ezagutu ahal izatea. Enozentrum bat zer da berez? Mahastizaintza eta ardogintza arloan kultura eta baita tokian duen historia kontatzen den toki bat. Eta, nola esango nuke,
Intiak bakarrik antolatu duzue edo ere Herri Berriko Enozentrumaren laguntza jaso duzue? Bueno, Enozentrumek tokia jartzen du eta baliagarri guztiak, azkenean badauka infrastruktura ona eta materialak landuta egiteko toki bat da, eta orduan eramaten dugu jakinduria eta produktuak, ez? Pixka bat dinamizazioa, bizia emateko toki berri honi, eta tokikoak eta kanpokoak ere gure kalitatezko produktuak ezagutu ahal izateko ekintza polit bat, ez? Nori zuzenduta daude dastaketa programa hauek? Bai, tokikoentzat eta kanpotik etortzen diren bisitarientzat bideratua dago, publiko guztietara, eta doainik dira ekintza guztiak, beraz, bai erreserbatu egin behar da. Normalean ze profil motatako jendea joaten da dastaketa horietara? Bueno, kasu honetan turismo publikora bideratuta egiten dugun lehendabiziko ekintza da, toki finko batean eta programa luze batekin, 3 hilabeteko programa edo ez gehiago 6 hilabeteko programa bat da. Orduan ikusiko dugu nola dijoan eta nori erakartzen dion gehiago, ez? Baina azken finean olitera gerturatzen dena ardo maitalea askotan da, ez? Zen bada zonalde ardogilea, ez? Orduan, nik uste dut hori, batez ere ardoaren inguruan dagoen publikoa eta beren familientzat ere. Normalean dastaketa horietan zer egiten da? Produktua dastatu, azalpen bat entzun edo zer egiten da? Bueno, dastaketa teknikoak dira, ez dira bakarrik produktua hartzea eta listo. Badarama ezagutza tekniko txiki bat eta nola hartu produktu hori, nola dastatu, ezagutza tekniko bat da. Zenbat irauten du gutxi gora bera dastaketa bat? Ordu bat. Ordu bateko dastaketa. Bai. Eta jarri duzue programa honetan pertsona kopuru limiterik edo? Bai, 35 lagun inguru, osotara 500 pertsona pasatzea espero dugu, eta aditu eta ekoizleek gidatutako dastaketak dira, eta tailerrak, produktuaren inguruan tailerrak egongo dira, beraz izango da nahiko sakona. Eta normalan gertatu zaizuen noizbait jende norbait geratzea lekurik gabe? Bai, askotan bete dira, beste tokietan egiten ditugun dastaketak askotan betetzen dira, jendeari gustatzen zaio pila bat produktua ezagutzea, Donostin bertan barazki buruz egin genuen saio bat, eta ez zen jende gehiago kabitzen. Zergatik dira baliagarriak dastaketa hauek, zertarako balio dute? Produktuan nola hartu, nola dastatu, nola prestatu, nondik datorren ezagutu, zer dakarren jatorriko ditura batek tokiko jendearentzat eta landa inguruaren garapenarentzat, nola dauden bermatuak eta zergatik dira bereziak eta ezberdinak produktu hauek, eta ezagutzaren aldetik badaukate interes oso handia. Esango zenuke hemengo jendea guk geuk baloratzen dugula hemengo produktuak edo kontsumitzen ditugula gehiago kanpoko produktuak? Bai, azkenean globalizazioa hori ekarri digu, kontsumitzen ditugu edonongo produktuak askotan etiketari arreta jarri gabe, baina badago betidanik hori asko zaindu duen publikoa, eta gero eta gehiago badago informazio gehiago, eta gure lana da
ezberdintzea, hemen ona ekarritako produktu bat, hemen egindako baten aldean ezberdintzea oso importantea da. Dakarren balioa askoz handiagoa delako. Zergatik kontsumitu beharko genituzke hemengo produktuak eta ez kanpokoak? Alde batetik, iraunkortasunarengatik, azkenean kontaminazioa askoz gutxiago egiten delako, normalean garaiko edo urteko momentuko produktu freskoak direlako, gure landa eremuan bizitza ematen dutelako, eta normalean gure bizimodua mantentzen laguntzen dutelako. Normalean produktu bat erostera joaten garenean, imaginatzen dut jendea gehiago ikusten duela prezioan ez, kalitatean baino. Bueno, denetarik dago. Ez beti da prezioa erabakitzeko motivazio handiena. Nik uste dut jendeak kalitatea baloratzen duela asko ere, osasuna baloratzen duela asko ere, eta azkenean baita gure planeta zaintzea ere gero eta gehiago baloratzen da. Orduan, eta nola ez esan, gure herriak bisitatzera joaten garenean bizitza daukatela ikusten dugunean, ez? Hori da, erosketak egiterakoan baloratu behar duguna ere. Zeintzuk esango zenituzke direla produktu hoberenak edo ezagutzen dugun produktu estrella Nafarroakoak? Bueno, barazkiak badira oso ezagunak, zaintzuria, orburua eta pikilloa, baina gaztak dudarik gabe hemendik kanpo ere badaukate beren nabarmentasuna, sari pila irabazi dituzte Idiazabal eta Ronkari gaztak hemendik kanpo. Gure olioa ere oso saritua izaten ari da internazionalki. Azkenean, Arroniz gure tokiko oliba oso kalitate handikoa da. Eta iparralden tokian ekoizten den olio bat da oso kalitate handikoa. Ardoak dudarik gabe baita oso ezagunak, gure ardo freskoenak, ardo gorriak eta txuriak baita hemendik kanpo asko baloratzen dira. Eta haragiak dudarik gabe gure paisaia mantentzen dutenak eta gure plater ezagunak, gure txuletoia, gure kordero txilindron tipikoa, badira gure nortasuna eta gura sukaldea eta baloreak baita. Beraz, hurrengo dastaketa abuztuaren 18an, ostiral honetan, ez banago oker, non apuntatu gaitezke dastaketa horren parte? Begiratuko dut txuleta, segundo bat, ez okertzeko batez ere. Begira da, Enozentrum Olite, abildua, navarra.es, elbide elektronikoa. Eta telefonoa da 848 42 2 telefonoa. Eta joan gaitezke taldean, bakarrik edo... Bai, 35 lagun arte, bete arte. Eta noiz amaitzen da dastaketa programa hau? Abendu arte da. Hilero badaude dastaketak, orain hasi dira hilabetean behin egingo ditugu orain udan zehar, igual jendea oporretan ibiltzen delako, igual itxasoa bilatzen du gehiago, baina gero ja hasiko gara erritmo handiagorekin eta hasiko gara ja gaztak, olioa eta intxaurrak. Oso ongi, maite plazer bat izan da zu hemen izatea, eta mila esker eta espero ezagun jende asko gerturatzea, ez? Eta hemengo produktuen kalitatea baloratzea. Hori da, eskerrik asko. Mila esker. Zuri. Iruñerriko azken albisteak ikus ditzagun.
Antsoainen, aurten ere, Antsoain, Berriobeiti, Berriozar, Iza eta Juslapeñako gizarte zerbitzuen mankomunitateak drogen eta substantziarik gabeko beste adikzio batzuen kontsumoan sentsibilizatzeko eta prebenitzeko egin duten kanpaina abiaraziko dute. Kartelaren helburua drogen kontsumoari eta substantziarik gabeko beste adikzio batzuei buruz hausnartzea da, baita esperientzia desatseginekin batera egon daiteken arriskuari buruz ere. Kartelaren eskuinaldean genero ikuspegia zertatu dute, sentsibilizatzeko eta eraso sexistak prebenitzeko. Halaber, kontsumo jokabidetan arriskuak murrizteko jarraibide batzuk, jaiaz modu seguruan gozatzeko. Halaber, jarduera protokoloak landuko dira jaien testuinguruan, kontsumoen arriskuak murrizteari buruz eta eraso sexistak saihesteko. Borondatez barra egiten duten pertsonei zuzenduta. Iruñean batetik Latas, Anonima eta Alaire zirku ikuskizunek akrobazia, umore, musika eta poesiaz betetzen dute Zitadela 5 puntas zikloaren azken astean. Deklik, Baiben eta Nostradamus konpainiek doako emanaldiak eskainiko dituzte astearte, asteazken eta ostegun honetan 8etan. Ostegunean itxiko da zirkuko zikloa, Alaire Nostradamus konpainiaren azken sorkuntzaren ikuskizun eta soinuzko poesiarekin. 3 akrobatak eta 2 musikarik funambulismo eta aireko akrobazia ikuskizuna eskainiko dute, 14 metroko egitura baten gainean, lurretik 7 metrora dagoen kable batekin, zuzeneko musikaz lagunduta. Bestetik, ostegunean Kardenal Ilundain ondoko disuasio aparkalekua irekiko du berriro, 4 hilabeteko obren ondoren, hiriko instalazio fotovoltaiko handiarekin estaltzeko. Eguzki aparkalekua zabalik dago, naiz eta irailer arte edo urrira arte lanak ez diren amaituko hornidura arazoak direla eta. Estalkia hiriko instalazio fotovoltaiko handienari eusten dio, eta dagoeneko jarrita dago, baina ez amaitu, munduko merkatuan hornidura arazoek aste batzuetan luzatuko baitituzte lanak. Egiteko dauden obra horiek aparkaleku irekiarekin egingo dira eta irailean edo urrian amaituko dira, lehen aipatu bezala. Aparkalekua disuasio aparkaleku gisa mantentzen da, sarbideen kontrolarekin lehen 24 orduetan doan. Eta amaitzeko Iruñeko udalaren haurreskolek gaur hasiko dute ikasturtea 0 eta 3 urte bitarteko 954 haurrekin. 506 adingabe sartuko dira lehen aldiz ikasturte honetan martxan dauden sareko 11 zentroetako batean. Gaur irekiko dituzte ateak udal sarea osatzen duten 12 zentroetatik 11ak 2023 eta 2024 ikasturtean. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta bihar elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.